Hasiko gara aerobiko saioarekin. Berotzeko egingo ditugu buelta batzuk orain hasian normalean, gero emango ditugu pare bat buelta ero belaunak altzatuz, eta gero alboka joaten ere emango ditugu beste 2 buelta. Bai barrurantz begiratzen, bai kanporantz begiratzen. Amaituko dugu beste 3 espalau bueltak ematen, eta bueltatuko gara ona, eta hemen hasiko ditugu ariketak. Bale? Az gaitzezen beraz, oinazian. Apurtxo bat azkarrago jungo gara, beroketa lortzeko. Bale, hurrengo bueltan, hasiko gara, belaunak altzatzen, eta pare bat buelta emango ditugu. Ezin badugu oso gora eraman belaunak, ez du garrantzi handirik, norberak alduena egin dezala. Bale, alboka hasiko gara, hasteko barruran begiratzen. Beste buelta bat. Emango dugu buelta, kanporuntz. Venga, beste buelta bat. Vale, oinazian, pare bat buelta gehiago. Vale, azkenengo buelta. Eta kenduko ditugu zapatillak, kotxoneta gainean saioa hasteko. Hasiko gara besoak lantzen. Hormaren kontra burutuko ditugu flexioak. Buelta emango dugu, hormaren kontra jarriko gara, zenbat eta urrunago jarri, orduan eta gogorrago ariketa. Bale? Besoak, hobeto esan da, eskuak kokatuko ditugu sorbaldaren alturan, bale? Eta horrela burutuko dugu ariketa. Az gaitezen beraz. Burutuko ditugu 15 errepikamena. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ondo luzatu ukondua, 12, 13, 14 eta 15 deskantzatuko dugu. Apur bat, aerobikoki lantzeko nahiko importantea izango da abiadura apur batekin ariketa egitea. Ez da beharrezkoa indarra lortzea, baizik eta errepikapena nahiko arin egitea. Bigarren saiakera, 1, 2 eta 3. Venga, azkargau, 1,
bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau eta hamabost. Atzerentxoa hartuko dugu, azken txanpa burutzeko. Venga. Bat, venga, abiadurarekin, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau eta hamabost. Vale. Atzeen aprobetxatzeko arnasketak, ariketak burutuko ditugu. Hartuko dugu lasai askoz arnasa, sudurretik, botaotik. Eta seinalean, arnasa hartzearekin batera, iloko dugu besoak. Bat, bi, hiru, hartu arnasa. Eta bera etortzean bota. Jarraitu arnasa hartzen. Hartu sudurretik, bota ahotik. Seinaleakaren batera. Hartu arnasa sudurretik. Eta bota ahotik. Hartzean hilo besoak. Bat, bi, hiru. Hiru ziklo beteko ditugu. Azkenengoa, bat, bi, hiru. Hurrengo ariketa, belaunak ihotzea izango da. Bale? Hasiko gara eskumarekin, eta gero eskerrarekin. Bat, bi, hiru esatean, hasiko gara. Bat, bi, hiru. Eskuma, eskerra. Burutuko dugu 15, 5, 10, 14 eta 15. Bale? Atzerentxoa hartu. Motza izan behar da. Bihotza lantzeko. Venga, hurrengoa. Bat, bi, hiru eta eskumarekin. Bat, bi eta hiru. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau eta hamabost. Azkenengo txanpa. Atzerentxo txiki bat hartu eta jarraituko dugu berehala. Bat, bi, hiru esatean hasiko gara eskumarekin berriro ere. Bat, bi eta hiru. Venga, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu,
14 eta 15. Lehen bezala, arnasketak egingo ditugu. Bat, bi, hiru esatean berriro ere. Arnasak hartzean besoak altxatuz. Bat, bi, hiru. Bat, bi eta hiru, altxatu. Bat, bi, hiru. Hartu arnasa. Eta bota. Egingo dugu, hurrengo ariketa gehien bat hankak erabiltzen. Zabaldu hankak eta orduan egingo dugun ariketa izango da gure pisu osoa alde batetik bestera pasatu. Hasiko gara eskumara juten, beraz pisu guztia hasiko da eskerraldean. Bale? Bat, bi, hiru esatean errepikatuko ditugu. 15 aldiz alde bakoitzeko 3 txanpa. Venga, bat, bi eta hiru. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14, eta 15. Amaituta. Deskantza bapur baten, lehenengoa baino apurtxo bat gogorragoa da hau. Bale, pizkanaka, bihotza badoa. Taupa. Venga, berriro ere. Bale, hasiko gara berriro ere, ezkerretik eskumara. Bat, bi eta hiru. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Azkenengoa geratzen zaigu. Venga, hasiko gara. Venga, hasiko gara eskerretik eskumara, bat, bi, hiru esatean, eskumarantz. Bat, bi eta hiru. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11, 12, 13, 14 eta 15. Bale? Hartu arnasa. Lasaitu, baretu apurtxo bat. Berriro ere, bat, bi, hiru esatean. Altzau besoak. Arnasa hartzerakoan sudurretik eta bota ahotik. Besoak jiztean. Venga. Bat, bi, hiru. Berriro be, bat, bi, hiru. Azkenengoa, bat, bi, hiru.
eta bota. Jarraituko dugu hurrengo ariketarekin, orain berriro ere erabiliko ditugu besoak, altzatuko ditugu 2 besoak batera, 15 aldiz, 3 txanpa. 1, 2, 3 esatean, hasiko gara, 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4 faltatzen dira, 3, 2, 1, eta 15 burutu dugu. Deskantza apur bat. Jarraituko dugu, hau askoz ere errezagoa dalako. Venga, 1, 2, 3 esatean, altzatuko ditugu besoak, 1, 2 eta 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4 geratzen dira, 3, 2, 1 eta 15 burutu dugu. Bale, azkenengo txanpa, 3. 1, 2, 3 esatean, ostea be, jarraituko dugu. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 10 burutu dugu, 14 eta 15. Berriro ere, atzedentxoa hartu arnasa sudurretik, bota hotik, gutxiago nekatu garenez, 1, 2, 3 esatean, hartuko dugu arnasa, besoak altzatuz. 1, 2, 3. Bat, bi eta 3. Venga, azkenengoa. 1, 2 eta 3. Hartu arnasa sudurretik. Bota arnasa hotik. Bale. Hurrengo ariketa egiteko koordinazio apur bat behar da. Egingo duguna izango da lehenengo ezkerreko aurreratu, eskumara juteko, bueltatu ezkerrera eta atzera etorri. Ezkerra, eskuma, ezkerra, atzera. Ezkerra, eskuma, ezkerra, atzera. Ezkerra, eskuma, ezkerra, atzera. Egin beharko dugu aerobikoki lantzeko abiadura apur batekin, bale? Bueno, 1, 2, 3 esatean, hasiko gara eskumara juten. Beraz, ezkerreko hanka eraman beharko dugu lehenengo aurrera. 1, 2 eta 3. Ezkerra, eskuma, ezkerra, atzera. Hasieran joango gara motel, eta erritmoa hartzen dugunean, hasiko gara apurtxo bat azkarrago. Venga, apurtxo bat azkarrago. Venga, horrera, venga,
apurtxo bat askartzu hau. Bale, geratuko gara, pizkanaka. Bat, bi, hiru esatean. Bat, bi, eta hiru. Jarraituko dugu orain beste aldera egiten. Beraz, ezkerrara joan baldin behar bagara, egingo dugu. Eskuma, ezkerra, eskuma, atzera. Eskuma, ezkerra, eskuma, atzera. Hasieran motel, eta erritmoa hartzean apurtxo bat azkarrago. Bale. Ziko gara beraz, ezkerra alderantz joaten. Lehenengo, eskuma aurrera eramaten. Bat, bi, hiru esatean, hasiko gara. Bat, bi, hiru. Eskuma, ezkerra, eskuma, atzera. Eskuma, ezkerra, eskuma, atzera. Ezkerra, eskuma, atzera. Venga. Erritmo hartzean, bihotza lantzeko, hau baita da gure helburua, apurtxo bat azkarrago, gogoratu, eskuma, ezkerra, eskuma, atzera, eskuma, ezkerra, eskuma, atzera. Venga, apurtxo bat azkarrago, amaitzear gaude. Hiru gehiago, bat, bi, eta hiru. Aprobetxatuko dugu berriro ere, ondo arnaza hartzeko. Purtxo bat gehitxua, nekatu gara. Denbora gehiago beharko dugu baretzeko. Hiru esatean, hartzatuko ditugu besoak. Bat, bi, hiru, hartu arnasa. Jarraitu arnasa, sudurretik hartzen. Ahotik botatzen. Bat, bi, hiru esatean, berriro ere. Bat, bi, hiru, hartu arnasa. Txaloa goran. Eta bota arnasa bera etortzea. Azkenengo arnasketa burutuko dugu. Bat, bi, hiru. Hurrengo ariketa egiteko erabiliko dugu pisu apur bat, nahi baldin badegu. Aprobatzen baldin badugu eta konturatzen bagara pisua larregizkoa dela, bigarren txanpan utz dezakegu. Guk erabiliko ditugu kilo bateko pesak. Etxean erabili dezakezue nahi dezuna. Dilista kilo bat, ero kilo erdi, ero idarrak nahi duzuna. Ero esnebrik bat, bale? Baina egin daiteke berdin ariketa hau pisurik gabe, bale? Hartuko dugu pesa beraz. Bale, egingo dugun ariketa oso erreza da, bakarrik altzatu pesa lehenengo alde batera, bularretik, eta gero bestera. Honela burutuko dugu, 10 aldiz alde bakoitzeko. Betiko modun, 3 txanpa. Ez da bate desaia ariketa, bale? Hasiko gara, betiko moduan lehenengo
eskumarantz egiten. 1, 2, 3 esatean, hasiko dugu. 1, 2, 3. Eskuma 1, 2, 3, 4, 5, egin dugu gardia. 7, 8, 9, eta 10. Deskantzatu apur baten. Igartzen baldin badugu pisua larregizkoa dela, utz dezakegu lasai askoz. Bale, burutuko dugu bigarren txanpa, eskumarantz, 1, 2, 3 esatean, 1, 2, 3, eskuma, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, eta 10. Egiten ari garen ariketa, apurtxo bat gogorragoa da. Ja, taupa egartzen dugu bihotza da. Venga, azkenengo ariketa. 1, 2, 3 esatean, eskumarantz jungo gara. 1, 2, eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Bueno, burutu ditugu, 3 aldiz alde bakaitzeko. Bueno, urrengoa apurtxo bat gogorragoa izango da, baina hori egin baino lehen, betiko moduan, arnasketa ariketak burutuko ditugu, utziko dugu atzean. Esan bezala, 1, 2, 3 esatean. 1, 2, 3. Bota hotik, hartu sudurretik. Bat, biru, hartu sudurretik. Bota hotik, sudurrak bere helburua bete behar du, egokitu haizea, birikitean sartzeko haizea bedan bezala, horregatik sudurretik hartzen dugu. Berdin da, nola doan haizea kanpora, beraz, bota dezakegu. Ahotik, venga, bat, biru. Urrengo ariketa izango da lehengoa bezala, baina apurtxo bat gogorragoa. Belaunak ere erabiliko ditugulako. Beraz, hartuko dugu pesa nahi baldin badugu, ez baldin badugu nahi lehen nahiko nekatu garelako, pesa barik egingo dugu. Orduan, ariketa izango da eskumarantz juteko, etorriko gara ezkerretik, eskumarantz. Belaunak tolestuz, belaunak lusatuz, gora joatean, tolestuz bera, lusatuz gora. Honela lehen bezala egingo ditugu 10 aldiz aldi bakoitzeko. Bat, biru izatean, hasiko gara, betiko moduan, eskumarantz juten. Bat, bi eta hiru, eskumara, eskerrera, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. Asko nekatzen baldin bagara, gutxiago egiten dugu.
Tranquil, hartu atzedena, hau baita da gogorra dodalako. Hasiko gara berriro ere, 10 egiten, separatu apurtxoa gutxi, o gehiago barkatu, oso ondo. Venga, joango gara eskumara lehenengo. 1, 2, 3 esatean, 1, 2 eta 3, eskumara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Atzedentxo hartu, kamiseta konpondu apur bat. Eta azkenengo hasiko gara, bale? 1, 2, 3 esatean, hasiko gara azkenengoa. 1, 2, 3, eskumara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Uzten dugu, pesak. Hartu atzedena. Baretu gorputza, nekatu bai gara. Bat, bi, hiru esatean, betiko moduan, altzatuko ditugu besoak, arnaz hartzean. 1, 2, 3, hartu arnaza. Txaloa goialdean, torri bera. Bat, bi, hiru esatean, berriro ere, hartu arnasa, sudurretik, eta altzatu besoak. 1, 2, 3, gora, txaloa, bera. Nahiko baretu garaia da, baina hala ere egingo dugu azkenengoa. 1, 2, 3. Egingo dugun azkenengo ariketa, pisua bularrean izan da, pasatuko saltoak egingo ditugu alboetara, bale? Honela bakarrik. Egingo ditugu betiko lez, 3 txanpa, saiatuko gara 20 egiten alde bakoitza. Askotan, nahazten bai gara zenbatzean. Beraz, saiatu egingo gara, lortu ezakit zenbat. Bale? 1, 2, 3 esatean, hasiko gara, eskumara saltoak egiten. Bale? 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10 bikote egin ditugu, beraz 20. Deskantza bapur bat. Berriro ere, hasiko gara 1, 2, 3 esatean, eskerretik eskumara joten. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, eta 10. 10 bikote, beraz, 20. Deskantzatu apur bat. Nahiko gogortsuak dira azkenengo agiketa hauek eta azkenengo egingo dugu. Berriro ere, ezkerretik, eskumara salto eginez. 1, 2 eta 3 esatean hasiko gara. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Nekatu naiz, Utziko dugu, eta nire alboan ditudanak ez dira nekatu. Hau bai, hau miseria. Arnasketak. Betiko bezala, egingo dugu 1, 2, 3 esatean, altzatu besoak. 1, 2, 3. Jotxaloagoan. Berriro ere, 1, 2, 3 esatean, altzatuko dugu. 1, 2, 3. Azkenengoa, 1, 2, 3. Hankak eta bihotza dana baretzeko, saioari amaiera emateko, emango ditugu, buelta batzuk, hemen, patxada handiz. Jarretuko dugu. Lasai, lasai. Honela be, hankaren giharrak eta bere onera etorriko dira, bihotza bezala. Apurtxo bat, buelta pare bat gehiago. Burutuko dugu azkenengo buelta. Ja, hankak bere onera etortzen ari dirata. Eta honela, amaitutzat emango dugu saioa.